Ezkeran hitza izquierdoneatik gure babes osoa helarazi nahi diogu bai Yolanda Díazi eta bai Sumar koalizio eta prozesu osoari. Hurrengo hauteskundeetan Espainian jokoan dago eskubideak bereganatzea edo erreakzioa gobernuan egotea. Horrexegatik zarata alde batera utzi behar da eta bakarrik zentratu behar gara programan, hautagaitzetan eta hauteskundeak irabazi behar ditugu. Hori da gaurko egun honetan Ezkeran hitza izquierdonetik helarazi nahi dugun mezua. Gure antolakundea, gure kargu publikoak, gure militantzia eta batez ere gure programa Sumar prozesuan jarriko dugu irabazteko hurrengo hauteskundeak. Eta bai, hurrengo hauteskundeak garrantzitsuak dira eta Euskadin ere bai, hurrengo hauteskundeak autonomikoak ere bai oso garrantzitsuak izango dira. Horrexegatik gaurko egun honetan Ezkeran hitzatik ere bai mezu bat bidali nahi diogu. Gainontzeko koalizio alderdiei eta baita ere koalizioa sostengatzen duten hiritar guztiei. Lan egin behar dugu hurrengo hauteskundeak lan egiteko, koalizio sendo bat osatzeko, transparentziarekin, mekanismo demokratikoekin eta batez ere fraternitatearekin.